Hiru dabi, sufrimendu handia, baina azkenen igo ere, ezta? Bai, azkenen lortugu, zerietan, atzeratik gure egoltzietan, eta azkenen lortugu, asko kostata, azkenengo partiduen, meretu gu lortugu. Bai, ganera importante izan, igaz maia galdu hostien, lehen gurtien berreskuratzi, ezta? Hori da, ez dut dute, iguarren maian egon behar gaila, galdi hona ekogu, eta, urren gurtien zeritzeko. Eta partida amaitu duzuenien, zalei eskerrak. Bai, beti dago. Zaila, ez normalien, eta hori Bueno, zuen partidu irabazin behar zenduen, ganera mehatzerin emaitzari behitxaron, apur bate hiru talde osari horri goteko borrokan, hiruetatik aukerak itxien behar beda zuek, azkenen unera ino borrokatu duzu. Bueno, bai, partidu gorra izan da, baina azkenien, baten gatik zunda, listo, ez dugu askori, gehiago. Denboran liaren ze balorazio egin duzu? Oso ona da nahiko. Gu laguna gara, un año du gara, listo. Nahiko, Datorren urtien, barrio zaiteko zarete baina? Bueno, bai, horregongo gara, igual zehozera hartuko dugu, edozein jokalari edo zehozer, besterik ez dago.